Kaisho denai Japonetik, emen Fukuoka nago. Fukuoka? No. Erian dia da, emen Japoneko ego aldean. Gaur egun pixka bat ikusi nahi nuke, zer dela hemen Fukuokan. Goazen elkarrekin. Hori beste aldetik udaletxea da, eta hori autobusak turisterentzat dira ez da. Hemen parkan zer dago. Oraintxe janaria ez dut nahi, baina behar bada pixka bat eta gero. Daira Yoshitaka Tachikawa Tsubasa de Daira Tsubasa desu. Konzertu bat ibiltzen ari da. Abestaren hitzak ez ditut ulertu, baina hitz arigato eskerrik asko da. Konzerteko etxean nago. Turistikoa bulegoan galdetu egin izan dut, baina pixka bat gaur, pixka bat farandiegi etorri naiz, eta berbada bihar autobusan joatea asmoa izango da. Hemen udaletxeko barruan kafetegia bat dago. Beste informazioak berbada. Yakuin Shinkarakawa. Oraintxe Zubian nago, hemen Uarte dago zentroan. Sebun pure mi amor. 7 Premium. Hitz hori bere ulertu dut. Irakusten bai. Tabako. Berriro Zubian gaude, Uharteren beste aldean, eta oraintxe Jakatara joaten ari gara. Faku. Chiochan.
Leku awes gustats inside. Oraincha beri roch hotel aracho ango gara. Karaoke. Gauze bria askok ikusi dituku. Oringo aldis ere bai, besila, izango dela, pentsatzen dut. Gero arte, agur.